Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan berrotzaile negatiboak aztertuko ditugu eta horretarako zatiki hau erabiliko dugu. Bai, alde batetik berreturen propietateak erabiliko ditugu eta beste alde batetik zatikia zuzenean edo sinplizatuko dugu. Bai? Berreketen propietateak erabiliz ikusten duzuenez, berrekizun berdina duten bi berreketen zatiketa da, beraz, berretzaileak kendu behar ditugu. Bai? Hau da, 5 eta berretzailean 3 ken 7. Kenketa hau eginda, emaitza 5 ber minus 4. Bai? Zatikia simplifikatzen badugu, zer daukagu? Alde batetik, zenbakitzailean 5 bider 5 eta beste alde batetik izendatzailean 7 5, ezta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Simplifikatzerakoan zer gelditzen zaigu? Zenbakitzaile gisa eta azpian, izendatzailean, 5 ber 4. Ikusten duzuenez, bi adierazpen hauek gauza bera dira, bai? Hau da. Berretzaile negatiboa duen berreketa bat, berreketa hau, eta beste adierazpen hau gauza bera dira, bai? Orokorrean, honela adierazi dezakegu, bai? Hau da, edozein zenbaki, ber, minus, edozein berretzaile, adierazi dezakegu beste era honetan. Bat zati, berretura hau, baina berretzailea ikur positiboarekin, bai? Ariketa adibide pare bat egingo ditugu hau praktikatzeko, bai? Adibidez, ber minus bat hau berretzaile positiboa duen adierazpen batean moldatu nahi badugu, zer egiten dugu? Bata zatiki moduan adieraziko dugu, zenbakitzaile gisa bat eta izendatzaile gisa berreketa hau, baina berretzailea ikur positiboarekin, bai? Lau ber bat, lau da, beraz, laurden bat esatea eta lau ber minus bat esatea gauza bera da. Kasu honetan, zer egiten dugu? Berriro ere, zenbakitzaile moduan bat idazten dugu eta izendatzaile moduan berreketa hau, baina berretzaile positiboagaz, bai? 8 da, ezta? Beste hau, aurrekoetan bezala, zatikia idazten dugu. Zenbakitzailea bat, izendatzaile moduan berretura hau, baina berretzailearen ikurrarekin ikurra aldatuz, bai? Eta hau izango litzateke, bat zati berretzailea bakoitia denez, ikur negatiboa mantentzen da, bai? Adibide hauetan, lehenengo adierazpenaren izendatzailea bat zen, ezta? Bat da. Bai? Ez dago zertan jarri beharrik. Baina, zer egiten dugu izendatzailea beste zenbaki bat bada? Bueno, adierazpen hau moldatu dezakegu, bai? Hau da, hau
egia esan, izendatzaile moduan bat duela esan dezakegu, ezta? Beraz, ikusten duzuenez, egin behar dugun gauza bakarra da, bataren ordez, beste edozein zenbaki idaztea. Eta zelan adierazten dugu matematiketan beste edozein zenbaki? B idatziko dugu, kasu honetan, bai? Beraz, zelan gerituko ditzateke adierazpen orokor hau? A zati B, ber, minus M, berdin, B, zati A, ber, M, bai? Gogoratu hau esatea eta beste adierazpen hau gauza bera direla. Eta hemen, beraz, ikusten duzuenez, egin behar dugun gauza bakarra, izendatzailea eta zenbakitzailea lekuz aldatzea da. Beraz, bi adierazpen hauen berratzailea positibo bihurtzeko, egingo dugu zenbakitzailea eta izendatzailea lekuz aldatu, bi erean, berbi, bai? Hau da, lau, zati, bederatzi, ezta? Kasu honetan, gauza bera, izendatzailea eta zenbakitzailea lekuz aldatu, beraz, lau, bosten, berbat, lau bost. Hau esan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.